Zaharrak egosten jarri ditugu, birrindu iragazi ditugu, eta hemen daukago, zema genukar? Kilo bat. Kilo bat, bai. Kilo bat. Bale, kilo honetarako azukrea... Kilo honeri... bai, kilo honi gero fruitu gorri. Kilo erdi grosella gorri, purea. Zuen etxekoa. Bai, botako diogu. Eta kilo erdira, 800 bat gramo azukre. Zera, 150. Eta limoiekin, zenbak berdin izan dut, ez? Bita erdi, hiru limoi, zuku. Hemen, nik hemen pixkat irazi bilare. Zukua ia botako dugu? Bai. Eta, zukua eta fruitu gorriena baita? Baita ere, bai. Eta hemen azalduen lehen, Mikelek, nahi izan ezkero fruitu gorrien marmelada batein, ez genuke, hemen agarra erabiltzea zilegi da, badaude batzuk erabiltzen dutela, beraiek ez dute egiten. Ez, baina fruitu gorrien hori erabiltzea da, txorrada bat. Geratzen da tektina pila bat daukatelako. Bai, fruitu gorria bai, ez dute behar. Masusta igual da, gutxien daukatena, baina grosellak, eske zaila da grosellekin likidoak gelditzea. Eske guk egin genuen ematen, eta pasatu initzen, Mikel. Eta erabili nuen gero, borobil forma eman nion, eta fronten izan jolasteko oso ondo, kriston boteak ematen zituen, Bai. Ertzainak erabiliko ditu. Guk hemen ditu probako lan ere, gominolak egiteko, eta esan agarra-garrai putu arapatzea oso zaila da. Guk egin ditugu ere probak, eskatu dizkigute gauza gominolak, eta ari gara gauzatxoak egiten. Egin dugu produktu berri bat, orain dela gutxi ere, txakolin jalea bat, Etxeta espertzen. Bueno, nik entzun da zenbat marmelada ezberdin probatu dituzu, atara dituzu urte guzti hauetan. Ez, momentu honetan merkaturatzen ditugu 60 baino gehiago. Mikel, hori ez da viable. Hori da jatetxe bat askotara juten zara eta karta bat ikusten duzuan 200 gauzakin. Azalduko izut, begira. Hemen mundu honetan nekazaritzako, eta bizitzan orokorrean daude bi estrategia. Edo oso handi egiten zara, asko produzitzen duzu oso margen txikiarekin, ekonomia eskala, ditzen dana, edo bestea da guk erabaki duguna, edo aukeratu duguna, eta da diversifikazioarena. Eta diversifikazioa guk gure frutak ez ditugu kantitate izugarriak, baina gu espezializatu egin gara justo kantitate gutxiko produktu askorekin. Zergatik, ni ez dudalako eroskin saltzen. Eroskin, metro bat daukazu eta hor saldu behar dituzu. Alik eta gehien 3 produktuana. Ni joaten naiz merkatuetara eta jendeak nahi du. Gustatzen zaizkion mermeladak eta gero beste bi probatzea. Orduan. Eta hurrengoan etortzen da, eta bi hau probatu ditut. Hori da. Mantenduko ditut beti bezala. Zagarrana asko gustatzen zaidalako eta gaztainena, esateko. Hori da. Eta hartuko dut gaur, piperrano. Edo saltza bat, edo konpota bat. Eta zer gertatzen da, hori industriak ezin duela egin. Hori bakarrik txikiok egin dezakegula. Eta gainera, fruta etxean izan da, hori da gure aukera eta hori da gure bidea. Baina, Mikel, fruta urte guztian ez daukagu. Ez, horrezegatik mermeladak. Gu gazten gara sasoia... Zuek badaukazue sasoi bat, lana. Hori da, pila bat. Pila bat daukazuela, eta ero bestela urtean zehar da, asoka ibili eta... Eta porrak hartu, Esan nahi dut, nekazaritzan, edo ni nahi nuen nekazaritza batekin baita ere bizitzea uzten zidana. Animaliak eta azken oso lotua da. Hori da, nik etxean ikusi dudana da, nire gurasoak ezin izan dutela inoiz oporretara joan. Inoiz, ez nebeiak zeuzkatelen euskalako, eta nik ez dut, nekazaritza eta bizitza uztartu egin behar dela. Orduan, guk aukeratu genuen, zergatik, uzten digulako epe bat, garai bat, lan gutxiagorekin, izango zala urtarria, otsaila eta martxoa, eta hor egiten dugu, edo deskantzatu, edo oporretara joan, esan nahi dut. Oso ondo, hori da jarrera, Mikel. Hori da jarrera. Bai, a ber, hemen izate ditugu guk hartzaiak eta berei esate dute, ez? Ardiak dauzkatenak, gero txerriak izan dituzten, eta danak. Eta bai, polita bada, naturarekin harremana eta dana alakoa, baina azkenean oso lan lotuak dira. Oso lan lotuak dira, azkenean horiek ganagoak, gero ez du ulertzen gizarteak ez du ulertzen, benetan, basarrietan egiten dan lana. Eta askotan, entzuten duzu ez, hartzai bateri edo esnearekin gertatzen dana, garestia dela ez dakiz, jendeak ez daki atzetik dagoen esportzua, lana,
bizitza. Osea, azkenean dago pertsona batzuen bizitza hor sartuta, ez orduan, hori apreziatu egin behar dugu. Eta ordaindu behar. Eta ordaindu, prezio duin batean, ez dugu eskatzen izugarrizko prezioak, baino duinak bai, osea, ez litro bat saltzea 60 zentimutan da lotxagarria. Eta prezio minimo egon behar da, beraiek bizi ahal izateko, esnekia, gazta, fruta, ez dakit, ez dugu esan nahi honekin aberastuko garenik, ez garela aberastuko, baino, bizitza, bizi baldintza duin batzuk, minimo batzuk izatea, ez dakit. Osea, nik metalgintzako langileak greba egiten dutenean, ole, osea, nik uste dut danok eduki behar ditugula lan baldintzak eta bizi baldintza honak, guk ere. Bai. Eta gero, jendeak, karo, hemen diru asko zer da, karo, batzuei, igual iruditzen zaie, marmeladateatik ez da izen bat ordaintzea asko dela, baina gero katxarro bat hartzeko 6-8 euro ordaintzen ditu. Gauza bat, momentuan erango duela eta hor geratzen dela. Bai, eta, a ber, nekazaritza txiki hau... Eta hori behondo dala, ez ditu dara esaten duzen. Bakoitzak nahi duena, baina... Baina nekazaritza txiki eta zuzen honetan saiatzen garena da justamente erditik dauden margen asko kentzea eta prezio duinagoak izatea bai kontsumitzen duenarentzako eta ekoizten duenarentzako. Erdiko margen guztiak kentzen digutugulako. Osea, hori saiatzen gara egiten, behintzat. Eta, bueno, gu honetaz bizi gara, posi bizi gara, uste dut jendeak edo gure produktuak hartzen duen jendea posi dagoela, osea, aurrera, borie. Bueno, hauek osasuna dira. Bertoko produktua, erosi eta jan. Bai, Eta ekologikoa albaldin bada. Bai, nik uste dut, eta gehien bat askotan esaten duena, ez? Poto honen atzean arpegi badao, pertsona badao. Eta hori asokatara juten ganean da polita izaten da, ez? Beraiekin egon eta ekoizleak ezagutu eta hor famili bat, ero proiektu badao atzetik. Eta hori ere, baloratzen jakin behar da nik uste dut, eta egiten da behar den lana mendietan, guk Euskal Herrian daukagu monokultibo bakarra sasia da. Gero eta gehiago. Gero eta gehiago eta mendia berantza dator. Bai. Eta hartzaileak eta, baserritarrak eta ez badiegu irten bide bat ematen, osea, jendeai gaztei ez badiegu animatzen. Jarraitzeko. Lehen sektorera juten... Akabo gurea. Mikel Bebitu, lehen zagarrakin jarri gara hemen politikatzen, bai. Zagarrak, zeintzuk biltzen dituzue, nasketak... Gu zagarrak ere lantzen ditugu, landu ditugu azien zarekoekin. Jarri ditugun varidadeak, bai esaterako txampi zagardotegikoa, zornotzakoarekin asko ikasi gendun ere bertoko varietatez eta azien zarekoekin saiatu gara bertoko variedadea ezberdina jartzen. Zergati bertokoak garrastasuna daukatelako gehien bat. Orduan, sukuak, mermeladak egiteko, izugarrizko produktua. Baita jateko, badaude varidadeak, gauza guztietarako. Eta askotan ez dugu balorea ematen, hainbat varietatei ez. Eta arazo ikusten dugu variedade asko izatea eta ez dakigula zer egin. Haulako gauzak egiteko nasketak, variedade nasketak dira, itzelak, zergatik? Zagardo aiteko egiten da moduan, hori da, ekilibrio bat bilatzen duzulako, mingostasuna, garrastasuna, gozotasuna, orduan, olako nasketak dira, izugarriak. Zukuak, zer? Gero, hemen mentekarri zu, nasketa egitea... Bai, erakusteko apur bat, beti izan dugulako buruan zagardorako, baino zagardotik aratago askoz gauza gehiago egin daitezke, edo mermelada baten, baino aratago, ez? Zukuak, izugarri aukera ematen dituzte nahi dituzun nasketak egiteko. Ni lehenan nuen, zagarra zukua mendakin, oso osoa. Bai, da puntu bat. Eta gero baita ere mermeladak, zergatik ez mermela, hau da, etxeko menta, belarrakin, edo loreekin, edo espezieekin, zergatik zagarra eta kurri, itxela gelditzen da. Osea, azkenean, hau ekarri dugu, ekoizten dugulako dalako, etxeko groseia, etxeko handere matxa eta zagarra, superarreza egiteko eta beste puntu bat ematen dio, bai mermeladan, bai dultzean, gogorrago edo
zabaltzeko ogi gainean, baina hori, hau, grosiarekin, mentarekin beste puntu bat dauka, kanelarekin beste puntu bat dauka, ez dakizarrekin beste puntu bat. Aukera... 60 dauzkazuela, hemendik 5 urte barru izango dituzue, zenbat eta urtean, zenbat, bat berria beti urtean? Bai, urtean bi pare bat berri bai ateratzen direla. Osea, 5 urte barru berrio bueltatzen zanean txorienena izango dituzu, 65 edo olakoen bat. Ez dakit, baina egia esateko aurten, bueno, orain dela 2 urte, hasi gara, ja, konpotak, mermeladak utzi ditugu hor apur bat estankautak, eta hasi gara, txutneiakin, saltzakin eta fermentadoakin ere. Orduan, hemendik 5 urtetara izango ditugu beste saltza pila bat eta beste gauza pila bat berri. Azaldu behar duzuna txutneia, igual jendeak ez dakit zer den txutneia. Txutneia da agridulce bat. Osea, hori da Indiako sukaldaritzatik datorren gauza bat, ingelesak hartu, bueno, badakizu, herri kolonizatzaileak hartzen dute beraien kulturarako gauza honak, ez? Eta ingelesak hartu zuten hori, ez? Eta da, erabat, nahasteko fruta berdurak, azukrea eta ospina. Orduan egiten da olako puntu bat eta gero espeziak. Hori da igual gure sukaldaritzan gutxien dominatzen duguna, ez? Espezien asuntua, ekilibrioak, nahasketak, eta gu hortan gaude, txutnei proba pila bat egiten, oso ondo sartzen ari dira, jendea posik, hasiera batean bildurrakin esaten boa ze izango da, ez dakiz zer. Zelan erabiliko dut, baina probatzen duen jendea errepikatzen du, eta hori seinale ona da, egin ditugu kalabazina, tarakatzana, magurdia eta tipulana, kibi eta pimienta, kalabaza laranja hor dagoena, hainbat, eta hor gabiz, probatxoak egiten. Bakizue, astebukaera duz daukazue, eta orduina alde hortara gerturatu, eta deitu ezkero ero, bueno, turismo bulegoraz. Bai, edo guri, berdin zaigu, baina bizitak turismo bulegoan. Bai. Eta bihar orduinako azokan. Hori da. Bota norbaitek e-maila berriro eta telefonoan. Hala, Mikel, gauza nik uste interesantea eta politxa, kontatzen izan. Mikel Ordu, Mikel Orduña, Mikel Ordu, abildua, yahoo.es. Eta telefonoa 660-491-001 bat. Bueno, honek besteak esan du piperrak denbora... 20 minutu. Honetan, zagarrak apur bat helduagoak ziren. Bai. Orduan, apur bat denbora gehiago izango dugu, baina 30 bat minutu. Zuzerekin kombinatuko zenuke hau. Jo, hau gozaltzeko dago, ederra, baina baita ere, esate baterako foarekin jateko, bai groseia utza, baina baita ere zagarra eta groseia rena oso ondo gelditzen da. Eta zure kutxunak zeintzu dira, Mikel? Izango zu bat Bai, depende zertarako. Nik esate baterako jogurrakin txikori belarrana gustatzen zait, diente leonena, hori puntu izugarria dauka jogurrakin jateko, gozoa eta gazia. Tostadan jateko magurdi batek, framosa batek, andere matz beltza, ez dakit, aragian jateko, gindilarena, piperminana dago izugarri, ez dakit. Hainbat. Honena, gertu bat eta joan zaitezte probatzen. Bai, aukera daukazue. Eta hori, erosteko zuen produktua, orduan nola izango zen, zuenetik pasata basaretik aukera da, etxean? Gero, denda txikiak dauzkagu, Orduñan, Amurrion, Laudion, Basaurin, Bilbon, Gasteizen, Portun, Portugaleten ere, apur bat, Nerbioi ibaiara eta Gasteizeraino apur bat ematen dugu bai zuzenean, merkatuetan edo bai denda txikietan. Bitu, nik galdera nuka zuetze, eta zuetako asko jakingo duzu, baina nik kabillo da. Biten duzue? Bai, hortik dabil. Hori da, ze kalabaza berezia da, ez? Zidra deitzen da, kalabaza. Da kalabaza txuri eta berde bat. Ez, holako marratxoak. Teoria da, maiuak indapurtu behar dela. Asuntua da, ez dala egin behar berde dagoenean. Orduan, normalean kalabaza bat jatekoa erabili dezakezu hartzen duzunean. Zidra utzi behar zaio hilabete batzuk lehortzeko, eta lehortuta dago, gogortuta dagoen orduan bai mozten da, egosi egiten da, lau zatitan edo. Osea, zuritu behar da, ero ez? Ez, azal eta guzti. Azal da guzti? Bai, egosi, egozten da 30 bat minutu, orduan
momentu horretan ja, kendu dezakezu azala eta haragia, zera uzten duzu alde batera azala, eta gero, haragi horrekin berriz, egozi egin behar duzu beste 20 minutu, askatzeko hori da, iletsuak, eta gero hori egiten duzu ura kendu, eta berdin egingo genduke, iletsuak, gehi azukreak, gehi limoizukua, zukaldatu 30 minutu, eta botetan sartu. Nik egia esan, gaur, denboraz bitu, ja, bukatzen ari gara, txampa pila bat. Ostoria neukan asmoa aitea, hartu, ostoria bat hartu, eta oso erraza da, ostoria, zuen herriko gozotegian eskatu aukera daukazu, bestela saltzen dutea, ostoria bat erosi, karratuta moztu, erdian zulotxo batzukein, arrautzakin margoztu, eta jartzen diozue, erdian olako pusketa bat, Fabio Angel esaten dena, eta labian, gero ni, albendra batzu guztetzen zaizkik gainetik bota, eta labian, 12-15 minutu sartzen duzue, eta da mokautxoa zoragarria, ni asko gustatzen da. Eta oso horreza egiten. Eta marmeladakin eta hori, azkenean gozo gintzan, gozaltzeko eta oso ondo daude, baina gozo gintzan, aukera pila bat ematen dizkidute, etxean dauzkago eskina batean, oskailuan irauten dute peinirik eta nahi duzuena. Hori da. Eta erabili behar direla, nik uste dut, sukaldean, saltzai botatzeko, gozo puntua ondo boten da, hoi askoari nik gustatzen zaiz, zagarrona botatzea, nahi duzuen erako. Jogur on batekin, marmelada on bat, eta hori, garrantzitsu, jogur on bat. Hori da. Gaur Euskal Herrian zorionez badauzkagu ekoizleak, baserritarrenak, eta horren krematzasuna, gero hemen jente juten da, jogur greziarra eta erosten da ez da izan. Bizkaitarra, Gipuzkoarra, baina bertako. Hori da.